zure ama emakume gogorra izango zala, ez da, ez da, hitzadan gogorra, oso abentza eta gogorra, ez da. Bai, nire ama gogorra zan bai. 72an esateko komisario bati, naiz eta zure ama posizio bat dakoa izan. Bai, zorionez, bentaja bat genukan, gaurtik ikusita bentaja bat genukan. Azkenean gu gazte izin ginen oso familia zaguna, orduan dira enpresa, nik esan duten moduen, enpresa 50. Urteetan hasi zen, baina ja 70. Hamarkadan kas nire aita eta bere anaiek eta arrebek kas sortu zuten eta ja azkenean enpresa oso ondia zen eta oso familia zaguna ginen. Orduan, alde horretatik, dinot nik nire ama polizaren aurrean bentaja bat zeukan. Dinot. Bai, baina... Nola baita ikustearen, ez? Beste batzuko izilduko ziren. Bai, beste, nire ama horretan, azkenean bere semia zan, bai, azkenean portatu zen neurri baten ama bezala, bai.